Apa, Maier? Kaixo, Julen. Egunon. Egunon. Estamos ondo, da zu? Oso ondo. Hemen zure bizilekuan, ez Bai. sorterrixaz, baina... Ez da sorterrixa, baina bizilekua bai, ondala 15 urtetik endaian bizinaz. Bai. Bueno, gaur apurtxoa diragutzi doztazu inguruneik. Bai, gustora erakutziko zut. Oso ondo. Bidean ari naiz, aspalditik, oinez, zeruan ainoen gainean, egaletan, amitsez. Maier, paraje erra hau, ze leku da? Mira, hau da abadieko eremua daukizena, Endaiako izkina baten dau, eta hau da toki zoragarri sanietako da oso berezisa. Askota etorten az pasiboak emutera ona, argazkixak itxera, laguna be endaiara tortza jatenean bizidan ona ekartzi ditut, pixkate arnaztu esaten aire fresku bat itxasua hor bertan dau. Eta hau da eremu bat, Antoine d'Abadi izan zen zientifiko bat, geografoa, astronomoa, 19. mendeko personaje bat. Eta hementxe bertan eraiki zeban bere gaztelua, gero ikusiko, eta hau zen bere eremua, ezta? Hemen ematen zituen Neiku daukan hemen pasioan iteko, eta... Bai, eta hau da Endaiako txokorik politenetako bat, ni ustez, bai. Bidaietan aspertu, goizetik arratxera, hemendik atzerrira, zurekin nahi nuke beti. Zenbat urte ja, Endaian? 15 urte, 2002 urtean jarri nintzen bizitzen hemen. Eta, zela jau zinen hona, betiko gogoat izan zen, edo kasuale ekarri zintuen, edo... Begira, ni orduan 28 urte duen euskan, 28 eta eratzi ez dakit. Eta ni, Donostin ebilen lanien, Euskal Telebistan, eta, gure naben inbertiru, ezta? Etxe bat erosi, edo, gurasoen etxetik alde egin, da alkilerrian behibili nintzen Donostin, eta baina, erosteko gogoa sartu jaten, da... Endaiara etorri nintzen, etxiape merkiagoa zielako, nire poltsikorako, eskuragarriago, ezta? Eta anaia be orduen hemen bizi zan, Endaian. Eta ETB-ko lagunak, lagun batzuk bai Endaian. Eta orduan, pentsa nuen, toki politxe da, presio aldetik enkajatzen dozta, laguna dauzkat bertan, anaia be hemen dau, eta, Eta guztu da, etorri nintzen ona. Gero, anaia ja ez da joan zan, gura joan zan Donostira, buelta zan Donostira, eta laguna bai hemen dazkat, lagun asko. Eta gustora, bai oso gustora nau, Egia esan bizitza egiten dut Endaian asko, baina, hegoaldean, esan behar dute gehiago egiten dutela, ez? Iparraldera ez dutela joten, ez? Beti, hemendik, Endaiatik egora joaten az beti, ez? Arrasatera asko joaten az, bai. Irunen, egiten dut bizimodu asko, bai, eta Donostin, bai. Baina hemengo txokuak eta bezetuko dituzu, esango dut iparraldeko txokuak eta irixak eta herrixak eta... Bai, noski, ezagutzen dut, dana ezagutzen dut, baina gero, egunerokotasunean, beti bezara turismoa egiten ibiltzen, ez da, orduan, behin gauzak ezagutzen dituzunean, zure betiko tokietara jotzen duzu, ez? Zeure jendia dauen tokietara, ez? Eta guztoko duzu iparraldeaz, hoxe, ez? Bertan gauz, ez da? Hor daku muga bat, zentzu baten askotan geure buruan bebako guna, ez da? Baina bertan gauz, bat abestian onduan egota ipar, eta baina badia bi leku diferente, bizitzeko modu, oitxura, izkera, ez dakit, guztoko duzu, iparraldeko zera? Bai, ni asko gustatzen jat, eta bai, bidasoa ibaia zeharkatu, ez da, eta beste mundu batean sartzen zara, gauza asko konpartitzen ditu, baina gauza askok ere banatzen gaituzte, ez? Oituretan, eta ez dakit batzuk igual egora begira bizi gara, egorago begira, eta beste batzuk iparrera begira, ez dakit, desberdina da, ez? Baina gustatzen jat, gainera, beste bizimodua oso lasaiagoa da, eta ni ondo sentitzen az lasaitasun honetan, igualde Endaia herria handia da, 15.000 biztanle ditu, eta herria handia da, baina ez dauka hegoaldeko herritxoen taberna giroak, edo kaleko bizimodu zera hori, ni zentroan bizi naiz, eta egia esan zentroan badago bizitza gehiago, ezta? Baina, orokorrean,
askoz lasaiagoa da. Niri gustatzen zait, baina gustatzen zait ere bai Julen, oso gertu daukatelako Irun, eta Donosti, eta, bueno, oso Bizita aukeria mutuz ez da, hori da, orduan. Hemengo lasaitasunerako, edo bizitasun gixo gure izan ezkero, Nietzako lujo bada, bi giro horietan, edo bi bizimodu desberdin horietan, bizi alizatea, ez? Biak apresiatzen ditu, Nietzako biak dira beharrezkoak, eta, bueno, Hendaian oso pozik nago. Hendaian nago txoraturikan, ezen esaten kantuak, zabal-zabalik begiak. Euskal Herri lurro berikan ez da Europa guztian. Bueno, eski ala da, begira. Hendaian nago txoraturikan, zabal-zabalik begiak. Mira, ze polita, Julen. Bai. Uda, ez daukari bera joan beharrik. Ez da? Apura diskutua da, ezta, baina? Bai, apur bat diskutua da, baina, bueno, jeitsi laike, de hecho, playa horretara, hau da Loiako badia. Loiako badia dauken zena, eta esaten da hemen piratak eta kontrabandistak eta izkutatzen ziala bere garaian. Bai, Bai. Bueno, horrelako kondairatxoak ez da. Mira, iritsi gara kostaldera. Eta gainera, gauz, justo Julen bunker baten gainien. Bai, hau da tetxua, ez da, bunkerraren teilatua. Gero sartuko garen nahi bozu. Bale. Eta, bueno, hemen txagauz. Hemen ikusten dira, bueno, han eskerretara gemelak. Hendaiak hondartzatik ikusten dien, estremo baten ikusten dien gemela famatuak, bi harripuska horiek, ez? Eta, bueno, antxe kostaldia, Donibane Loitzune, Getari, bueno, gaur ez da argi ikusten, baina Biarritz, eta bar, eta landak, ez da? Landak eta iparraldea, ez? Tetxasoa? Tetxasoa. Zabal-zabala. Zabal-zabala, bai. A ver, kontu zer? Bai. Bai, bezen eguten dago pixkat, ez da? Bai. Begira, hemendik, entzetan dut hemen, hemen justo itxasora begira, ez da? Aliatuak etorriko zain, ez? Eta hemendik metraietekin, ez da gini zerrekin ibiliko ziren dugu. Hemen, alemanak egon zian, naziak egon zian Hendaian, eta eure konkistatutako lurraldeak defendatzeko, ez da, horrelako bunker sare bat, ez, eraiki zuten, eta hau da badien bisitatu daitekeen, nik uste dut bakarra horrela ondo sartzeko, eta... Venga, pasen. Zer izatete ikusten ze espezie dauden hemen inguruan, edo? Zer, zoin espeziez, zonbat badira. Zenbat zeko purutan? Bai, bada deitzen da lepazoro, dira txikia bai ez da handia txantxangorria bezala. Police polyglotte, fauvette des jardins, fauvette burubeltz, xori tipi bat beltza buru batekin. Eta zer egiten duzu, txoriak nola zeuen ganatzen dituzu edo? Ba ditugu xaretek hemen, izadian, naturalean, eta xoriak pasatzen dira arboretik beste arbore baterat, eta ahapatzen dira, edo ahapatzen ditugu bai xoriak xareten, eta xoria ongi da, ez da problema, ahazo bat ahentzat. Eta gero, ahapatzen dugu xoria eta kontaketak egin ditugu. Ez da kontaketak, baina segimenak egin ditugu.
Ba hori da Abadieko gaztelu famatua Julen, eta eraiki zaben Antoan Dabadik 1860 urte aldera edo, bertan dago astronomia zentro bat bezala, eta garaiko teleskopioekin, berak erabiltzen zituenak eta bar, eta bueno, oso polita da. Gainera, bertara joan ezkero konturatzen zara nola tarteka horrela izkinetan eta teilatuetako txoko erdizkutuetan eta horrela animalia arraroen figurak eta dauden zintzilik, adibidez kokodrilo bat, katu bat, tximino bat, kontua da, bera zientzialaria zan, Etiopian pasa zituen urte pila bat, de hecho bere izan zan Etiopiako kartografia egin zuen lehenengo pertsona. Oso gaztelu polita da, eta, daneko romantikoa gainera ez da. Polita, oso polita. Beste baten bisitatuko gara. Bai, beste baten. Bidean ari naiz, aspalditik, oinez, zeruan ainoen gainean, egaletan, amitsez, nuntzidazu gordetu, nuntzidazu urruntu. Azoka, gaur, Maider, Hendaian. Bai, asteazken goizero egoten da, hemen, herriko plazan. Azoka, eta gero asteburutan egoten da portu inguruan, hondartzako zonaldien egoten da. Eta asteazkenetan hementxe, eta ni justo hemen bizinaz, gainera zentruan bizinaz, bertan, da, noiz libre daukotenian asteazken goizak hurbiltzen hasi zer erostera, edo, en fin, boltatxo bat emutera, bete girotxo pixkat egoten da, eta... Hemen bereziak izaten dira azokak, ezta? Hemen, eta gero ja behin aturritik gora eta Frantzian badako, ezta? Azokekolako zera, ez? Frantzian orokorrean azokak oso maitatuak dira, eta oso bisitatuak, eta oso kontsumituak, ez? Eta... Gainera, nahiko bariatua. Hendaiakoa bintzat oso bariatua da, ez? Dauzkazu kuleroak eta dauzkazu saltxitxoia eta dauzkazu fruta, ez? Osea, pixkat lorak, gainera, Frantzian orokorrean lorak asko konsumitzen dira, ez? Eta, hauxe da. Oso ondo, bultatxo dengu baina bakarrik ez da, ez? Bai, dauke lagun bat, alasne, arrasatekoa da bera, baina Irunen bizi da. Eta berakin geratu naz zeo zer hartzeko. Behan bila fama da. Venga, Oso ondo? Ondo. Zazu? Bai, ondo? Goxa pasetan. Bai, kafe bat hartuko? Bale, nahi dozu. Bai, botetxo bat emango. Kalabazin purea. Selitzen dudala maite. Kaixo, euskera? Bai, oso ondo. Zer ez duten? Zer saltzen duzu? Gazta eta mamila, eta gotze batzuk. Nongo bazara? Biriatukoa. Eta gazta, zerena da? Agriena, ez du behirik. Ez, ikasina eta... Zuek etxean egiten zuen? Bai, etxean. Dena etxean. Artzaina zara berez, edo...? Ni artzaina eta gero semia egiten egiten duzka gaznak eta azokak. Eta gaur Hendaian, eta gero aste osoan beste leku batzutara ere bai, edo? Doni banen, aste artea eta osteretan. Ondartxan laro matien. Doni banen loitzunen, Bai. Eta zer da, gazta fuertea edo...? Ez, goxua. Goxua? Goxua egiten du. Jendea maite du edo...? Bai. Asko, ondo saltzen da? Saltzen, pilak saltzen dut. Nik zatitxo bat erongot. Bai? Bai. Hoxe, bai. Lauta labaita bo. Baina gogorra, ez? Bai,
Muten dabe, ez dakit, Gustatzen joan nire hau, zeko ditzen. Lora salia, Maider? Bai, lorak asko gustatzen gat. Egiz esan, ez daukate bereziki esku ona, baina bai, asko gustatzen gat lorak, bai. Udaberrian eta, bueno, etxeko terraza bai jazten dut loriekin eta, bueno, lo que dura, ez? Baina, alasne gustatzen jako, eta gaina bera dauka esku hobia. Ze esku dauketen, baina ni terrazia dauket loraz beteta. Dauka terraza Bai, superbolitza. Maiderrepe bai, baina bai, niri asko gustatzen jat. Eta normalian april maietzean ipintzen dut, eta gero ja azaror artero, gero neguan jastot kasurik eitxan, baina asko gustatzen jat. Gainera iparralden eta Baina honek ez lora kontuak eta, bueno, herrixak eta irisak eta asko apaintzen die lorekin eta, bueno, ez? Alasne? Jardinak eta rotondak eta danak loraz beteta, eta gero dauki farolatatik eta txintxilizkabe jardinera pila bat. Ba, hor zera bat, kartela ikusten dira hainbat herritan Bill Flevi, ez da, ez da izla pronunziatzen da, baina... Bai, hori da, bai. Bai, hori izango da, bueno, bai, ezagite, etiketa bat jartze jakiena herrixi, betetzen badabe... Bai, baldintza batzuk edo. Bai. Bueno, zuek zai, bi arrasatear, mugaz alde batera eta bestera dutenek, ez da, Irunen eta Hendaian bisok arrasatetik kanpora, zela elkarrazatu zein da, zein da zuen harremana? Gogoratzen zara? Bai. Frantzesa ikasten, bai. Hizkuntza ofizialeko eskolan apuntu ginen 2012 zen. Bai. 2012, 2012 bai. 2012 zen eta 2 urte batera egon ginen eta gero handik hasi ginen elkarrolan gelditzen eta deitzen egun baten zerbait hartzeko ardotxo bat edo bueltatxo bat edo abar eta ja lagunin gara. Lagunin gara, ja, lagun ofiziala gara, ja. Bai, eta gustora, eta gero ja egisa esan bisok frantzesa ikastia itxintzau. Eta gero ni asko etortzenaz adibidez paseatzera eta ondartza niri Hendaiak ondartza asko gustatzen jat. Da oso luzia, 3 kilometro dauko. Eta gero jendia beda oso lasaia. Oso, ez? Karakterrian bena baritzen da. Igual bagotzen momentu batzuk esatuzuna jo ba. Gaur, apate zituzt, Irunen urtetea baino, igual, gehiago apate zituzt, igual, Hendaia jatia. Eta nahi bozu plan lasaixagoa eta bar, hemen hori seguro dakazu. Osa, hemen zarata asko ez da egoten. Normalean zarata egoaldeko ateratzen dugu, bat ez behudan plaian eta... Eta igertzen da, Igertzen da asko, Holan taldetxo baten, multotxo baten, zarata entzuten danean burua jasatzen gozu, esan da zuen. Bai. Altu hitz egiten dabiltzenak eta barreska eta, bueno, eta oso ondo, baina horri ikusten dira desberdintasunak plaian udan, grupotxuak egoten dira, eta naparrasko egoten da... Bai. Daue Hendaian, bigarren etxe bizitza dauzkienak, eta... Eta Iruñako jente asko etortzen da, udaran Hendaiako ondartzara. Hemengo asko joaten da Donostiara, eta Irunera bai. Irunera bai. Baina, bueno, gero badauzen benbe, taberna batzuk ja zidie hango kostumbriakin, hemen, ara joan beharrian, hemen geratzeko, bai. Eta ordutegixak pizkat luzetxu hauak, eta hango janari batzuk hemen jarritxa dauz, ez dakiz lan esan, bai. Eskaintzen, ez? Eskaintzen, bai. Eta, Lasne, aitatu zulen uste euskeria momentu baten, hemen euskeria eta, Maider, entzuten da, hegoaldeko jendia, iparraldekua, daneakoak, frantzesa gehixau... Frantzesa gehixau, bai, nik uste euskera zeitzen dagoela jentiak, baina entzun, gehixen frantzesa. Bai. Euskera ez da inbeste entzuten, Hendaian behintzat ez. Eta hori ikastolatan nik adibidez lobak dauket, Irunekuak dira, baina Frantzian bizidie zu bezala. Dauket bikoinata dakat hemen bizidianak, eta dakat 5 iloba, eta 5 euskera zeitzen dago, ikastolara joaten dira, eta oso ondo hitz egiten dago, baina gero kalien lagunekin eta hemen badauz lagun frantzesekin frantzesez zeitzen dago, eta hango lagunekin erderaz. Hemen Hendaian, gero badaz elkarte asko, soziedadeak eta baleak eta hainbat soziedade eta hor bai euskal giroa jendea horra elkartzen da, baina gero egunerokotasunean dendetan edo kalean ez dozu euskera erraz entzuten, ez da gutxiago ere. Joan behar zara oso toki jakinetara euskera entzuteko.
Bueno, eder, alasne fanda guk bazkaldun biaku, Bai, ni pixka goze banaz, Baita. Ba, begira, hemen pizza gustatzen jatzu? Bai. Salenez. Bai, bueno. Gainera hemen daue toki bat oso politxa, Kaneta portua, eta eguraldi hona dagoenez hartu dezakegu pizza bat eta bertara joan jatera, en plan desenfadau. Oso ondo. Eta gainera pizza zerbitzeko modu beresi badauki pizzeria honetan. Ez hautu gulotu orduan. Venga. Mira, Julen, bauda Hendaiako toki nahiko pizzeria nahiko popular bat, Rock Pizza, oso pizza onak emuten dabez, eta bira, hemen dago. Nahi zenez gero hartu lehiketzu dendan bertan, pizzerian bertan eskatu, baina berezitasuna da, hemen dauko distribuidore automatiko bat pizzana. Orduen edozein ordutan pizza bat jateko daukotzu, aukeratu dezakezu zein pizza nahi dozun jan, da momentuen bertan labetik pasata mute dutzue pizza. Osa, kajero bat, baina kajero bat, hori da. Dirua biharren pizza bat. Hori da. Bai, berezia da. Bueno, jendiei atentzioa muten dutza, eta nik egiz esan ez dut inoiz erabili. Zer ni beti harrapatu izen dute, pizza bat nahi izen dutenean, etorri naz dendara, eta bertan erosi dut, eta momentuen indosti ez. Baina, probatuko dugu, zer moduzko pizza... Irrikaz nahu ikusteko zela doian asunto, eta gero jateko. Vale, venga, aukeratin bio, Venga, a ver. Bai. Begira. Bueno, bani karbonara gustatzen jat. Venga, netako beste bat. Bai? Bizkatuko zestia oso handixak, Ia da. Jammapel, la palla mostatarandel, una coppia incoronata e facciamoci sta palla. Dator, carbonara. Apa, hemen bat. A ver. Mira, begiratu inbiko guia barruen dauen, porque igual, A ver. Guau. Epa. Pero dau, Antonio Mosiscanza, Gallapesa un po' avanza. Goze? Bai. Otxe jango pizza, baina guzteko jaten erakustea pare bat etxe edo edifizio hemen dauzenak oso politxak. Nik askotan pasioan joaten azenean etxetik Hendaiako hondartzarutz, hemen dipasetanaz beti, eta asko guztetan jatie. Erakutziko. Vale. Eta gero pizza jango. Earki. Vale. Ostu baino lehena. Eta ze etxe da berez, ustela ze... Eta beti dauka hemen Ama Virginan, hemen dauka Ama Virginatxo bat, Ama Guadalupekoa Ama Virgina, hor jartzen du, eta beti dauka piztuta belatxo bat eta goian argitxo bat. Eta, pribatua da, osea da etxe pribatu bat, eta... Jauregi bat izango zen, Bai, da... Gainera dauka hori, arkitektura aldetik eta ematen du pixkat hori, moriskoa edo izena dauka Bila Moriska. Eta egia esan, ez dakiz urtetan eraikitakoa den, baina hemendik ikusten ez bada ere, beste aldetik, Hondarribira begira baitago, dauzka kainoiak, eta gordetze ditu kainoiak, orduan espainolen eta frantsesen arteko gerraren lekuko, ez dakit, 18-17 mendekoa, ez? Da txoko bat politarla. Eta hau da, bera, goian jartzen du. Lansete Maison, Mogu, Pierre Loti. Pierre Lotin etxe izan dako orda, Bai, hemen hil zan Pierre Loti idazlea. Zan 18. mendeko idazle bat, baita... Marinela edo, Bai, izan frantziarre marinako ofiziala, baina idazlea ere baita, idatzi zaben zera pila bat. Eta bera egon zan, Hendaian, barko bat zaintzen ez dakit nola esan, de mision ez dakit nola esan, ofizial bezala, eta ezagutu zaben orduan Hendaia eta asko gustau omen jakon, eta hemen geratu zen bizitzen, ez dakit jubilatutakoan, o lo que sea, eta baduka, de hecho, obra bat idatzi eta Ramutxo, izenakoa, amodio historio bat, eta, besterik gabe, hemen hil zen, ez, eta oso, Frantziar Akademiako kidea izan dakua, eta, pertsona ezaguna, edo... Eta hau jakin ja, hau ikasik ja, ez da, hor eskuetan dagotzen hori, ez? Jango? Pisu apurak enduko eskuetatik, Jango gare? Venga, guazen. Musikia eta dana dugu, hau, enkargauta naukon, Ahí está. Romantiko hasi du, eta romantiko bukatu jarru, Abadiko ere nazi, eta hemen kanetan. Hene! Bueno, Julen, hau da! Bueno.
ospakizunen bat edo dago hemen, bai. Noiz hemen egoten die hemen gauzatxu bat, eta begira, harrapaudo bat. C'est du chagrin, papier dessin. Avant longtemps, bidean ari naiz, aspalditik, oinez, zeruan ainoen gainean, egalitan, amitsez. Bueno, bai, erleku politia hau, kanetakoa. Gustatzu? Bai, bai. Bai, da, txoko pixkate ezaguna jende askorentzako. Beti jende guztia hondartzara joaten da, horrela, eta, bueno, da, beste txokoa. Zuzar etorten za? Bai, etorten az, bai. Gainera, hemendik paseo oso politxe dago Irun alderuntz, mugaruntz, horre bide gorri bat, eta askotan onaino jaitsi, eta hemendik hasten dute ibilbidea, eta bestela be hemen lasai egoteko, edo, ba hori, gaur bezala pizza bat jateko, eta lagun batekin, o lo que sea, bai, etorten az. Bueno, ya laizte despedien, Fanbio. Bai. Bueno, zertan ikusiko zaitugu, edo, bueno, komunikabide munduan jarraketan duzu lanean, zertan ikusiko zaitugu, edo horratzekaldien bada, zertan zabitze edo, Bai, bueno, azken aldian kamara aurreko lanik ja ez dotiten, azkenekoa Teknopolis programan egin eban, Eluiar Fundazioarekin lanean nengoenean, 2010ean, hori izan zen nire kamera aurreko azken lana, eta geroztik kameratzeko lan eitzen nabil. Eta, bueno, orain nao Baleuko ekoiztetxearekin proiektu berri bat lantzen, eta baliteke aurrera ateratzea, bueno, ETB baterako programa batzuk dira. Ez dute gauza handirik esango, ze oraindik ez da SB ziurra, baina bai, ETB baterako programa bat izango da. Baina nik kamaratzeko lanean, ez naiz aurrean agertuko. Askotariko gauzak intzuzu ez urte honetan danetan. Horre, ATB-en da zinanetik, ez da? Segareixak, Bai, segare politxak. Ba, uste dut, 82en hasi nitzela lanien, Arrasate Telebistan. Eta 4 urte eman nitzuenan, bai. Eta gerozti bueno, gauza pila pindot. Ba, ETB-en beti, ETB bueltan. Bideak eta zientzia programak eta... Asko gogoratuko zaitu, ez da inbidixaz igual gainera, ez? Bidaia programatik, txiloratik eta ez. Bai. Jende asko esaten dozta, jende asko. Gainera, indion be, errepikapena botatzen da bi, ez da? Bai, Eta, bueno, bai, denetarik indo, bai. Bueno, ia urtetzen da beste bidaia hori, lan arloko beste bidaia hori urtetzen da, eta ondo jatezatzen dana. Ia ba, eskerrik asko. Eskerrik asko gaur hemen Hendaiako txokonek irakusteatik. Zuri eskerrak, Julen. Ale, beste bat arte. Beste bat arte.